Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Saioaren hasieran esan bezala, gaurko honetan gure Ur eta Lur saioa, pertsonai handi bateri eskaini behar dugu. Badakizue Jose Mari Uztarroz, orain arte Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria izan du 17 urtez. Gaurkoan zorionez hemen dugu ere, eta berarekin solastuko gara lasai eta luzaro, eta berarekin bere ibilbideko momentu desberdin eta garrantzitsuak aztertuko ditugu. Eta lehenbiziko gauza, Jose Mari, halaxe da ez, urteak agudo pasatzen dire, adina betetzen da, eta osasuntxu eta indartxu zaitugu, baina iristen da momentu bat, beste etapa bateri hasiera eman martzaiola ez, bat bukatu eta beste bat hasi ez. Bai, eta aldia ere eman behar zaio beste batzuei, eta baina adinak ez du barkatzen, hori egia da. Bai, elkarrizketa aurretik ere ginen solasean, naiz eta Jose Marik adina bete, azken urteetan berdin jarraitzen dula. Ikusten zaio, gazte, gogotxu, irrifartxu, eta hori seinale hona da ez? Bai, nik albezain ongi egotea, nire burua ere kasu pixkat egin diot, lan asko egin, baina bestalde kasu egin diot, eta mantendu nahiko poliki, bai. Bai, orduan, pasadan otsailaren 23an ez, izan zenuten Idiazabal jatorri izendapenean, egun garrantzitsu bat, eta berez ofizialki hor izan duzen lehendakari bezala zure azken eguna ez? Bai, egun horretan pleno bat izan genuen, plenoa gaina nahiko adierazgarria, eta plenoan azkenean, hau da nire azkeneko plenoa, adina badut, eta utzi beharra dut beste persona baten esku nire eginkizuna, lehendakari ordea, legealdi bat eta erdi bat gehiago elkarrekin eginak, bera persona ongi prestatua, ongi ezagutu gara, ongi moldatu gara, eta bere esku gelditzen da dana inongo arazorik gabe, eta ni pozik gainera. Bai, maixu hona izan du ez, azken legealdi eta erdi honetan, eta ongi erakutsia denez eta kapazitatea handiko gizona ez, aurrera berak ja hemendik egoiti ez. Erakusi baino gehiago esperientzi edo egin gehizun batuk elkarrekin eraman, eta horri segiera eman, hori da garrantzitsuena. Bai, zein dugula izen eta bizenakin, jendek ere jakiteko bide nabar. Hemendikan aurrera, lehendakari ordea, baina lehendakari lanetan arituko dena. Bai. Lehendakari orde hautatu da, baina lehendakari funtziotan esaten den bezala, ongi eramango du. Bera gainera da gaztagilea, artzaina, eta gainera investigazioko proiektu berezi batzuk eta garrantzitsu batzuk aurrera eman ditu, hemen eta hemendik kanpo sarituak eta onartuak izan direnak. Eta uste dut esku on batean gelditzen dela lehendakaritza eta izendapena. Bai, zein da bera izena bizena jendea izautuko du? Felix Ajuria. Bai. Eta bera da Otxandio Olaeta eta Armaion arteko toki berezi batean bizi dena. Bai, berriz ere zentratu bat zuregan, Jose Mari. Uharte Arakileko gizona, Uharte Arakileen, eta Uharte Arakiletik kanpo jende guztiak edo askok ezagutzen duen gizona, baina ez egin nolatan hasi zen pixko bat, txiki-txikitatik, zure lotura hori edo maitasun hori, gaztakin, ardilekin, artzantzarekin, nola hasi zen dena? Ni gaztetan, 11 urtekin etxetik atera bai izan nuen, nire familiak oso gaizki pasa zuen, gerra ondorengoak, nire aita errepresaliatu izan zen, merezi ez zuen bezala, eta dudarekin batera familia guztia, eta ni
San Miguelen egondu nintzen 7 urtez, Don Inozentzio hango apaiza maixua zela, persona kultura handikoa, aurreratua, bere denboretara aurreratua, eta bueno, harrekin, esperientzi berezia izan genuen kulturaldetik eta jende arteko harremanekin. Dudari gabe, han mendiko hartzain guziakin, harreman onak, eta bueno, han ikasi nuen gazta egiten, eta gainera arro esan dezaket gazta oso onak egin nituela. Bai, gaztetik hori, jazea dine izanen zenuen orduan? Ni gazta egiten, 14 urtekin. 14 urtekin, bai. Bai, eta bueno, uarten edo beste modu batera igual eziko zinen, baina hor, gauza guztia badute bere ikuspegi oso positiboa, eta zure ere bizitzarekiko etorkizunerako ikuspegi oso zabal bat ireki zizun, ez? Markatu zintuen esperientziarrek, ez? Oso. Nik horrela esaten dut, baina orain biltzen gara nerekin egondakoak eta nere ondorean egondakoak ni bezala, eta denak berdin esaten dugu. Berriz jaioko bagina esperientzia hori bete egingo ginduke, eta gainera hemen ikasitakoa garrantzi handekoa izan da gure bizian, geroztik. Beste ikuspegi bat eta beste izateko modu bat eman zigun. Beraren izateko modua guri eman zigun, eta bueno, uste dut hori oso garrantzitsua izan dela gure bizian. Danok berdin esaten dugu, han egondakoak. Bai. Eta gero, iritsi zen momentua berriz ere uartera iristeko, ez? Bai, ja 18 urte beteta, gaina nire ama gaitxotu zen, eta jatxin ditzen, eta hango enpresa batean, aiteari lagundu egiten nion, dudarik gabe, baina hango enpresa batean, tornilloak egiten zuen enpresa batean, lanean jarri nintzen. Eta herria zegoen hila bezala edo uste ginoen beste zerbait gehiago egin behar zela, eta orduan beste 12 lagunekin, 13 lagun ginen, erabak ginoen elkarte bat egitea, eta hor egin ginoen Aralarmendi elkartea. Eta zertako, ez bakarrik, merendu afari edo txoko bezala, baizik eta herriari laguntzeko eta herrian gauzak eratzeko, gauzak egiteko asmoakin. Hoiken hasi ginelarik, bat baino gehiago etorri zitzaizkigun, persona bat baino gehiago, hemen badakit egin behar dugula toki bat, gero eraten duguna merkeago eta jaten duguna eta merkeago. Bai, baina hori bakarri pentsatzen baduzu, ez sartu. Hemen ez dugu gauzak merke egin behar. Orain, badakizu, hartzen duzun bakoitzetik, pesta bat joango dela herrian gauzak egiteko. Orduan, zuk ikusi, eta azkenean denak sartu ziren, hori Aralarmendi elkartea egin ginoen. Eta hor, kulturalki eta pilotan eta futbolean eta lan asko egin zen elkartean, eta baita ere egin ginu zen herriko piztinak. 30 urtez Aralarmendi elkarteak eraman zituen herriko piztinak, eta honek herria eman zion ikaragarrizko bizitzeko ilusioa, bai. Urmeneta, Miguel Javier Urmeneta, bakizu izan zela, Nafarroko Diputazioko kide bat, eta hango aurrezki kutxako lehendakariare izan zen, eta, behin batean berak egon ginen, dugu asmoa, hemen piztina bat egiteko, erakusi ginen tokia ere bai, eta ze iruditzen zaizu eta. Iruditzen zait oso ongi,
hemen 2 hilabetetan, 2 hilabete, 3 ez dituzue egingo, ezingo da erabili piztina 3 hilabete. Baina 2 hilabeteoten hemen sortu behar duzuen ilusioa ez duzue ezer gehiagorekin egitea. Gure animatu intzigun eta gero ohartu ginen arrazoi zuela eta hori egin genuen. Eta gero, 1900 eta 1962an Oñatiko talde batek proposatu zuen Artzai-Zakur lehendabiziko lehiaketa egitea. Zergatik, lehendabiziko Artzai-Zakur lehiaketa badekizu ez zela hemen egin zen Geronan. Ribes de Freserreko hango auzo batean. Eta horko mendigo izale batzuk prentsaren bidez jakintzuten nola egin zen. Eta beren artean esaten zuten. Gu beti hemen mendietan artzai, ardi eta txakurren artean da etzaiguk okurritu horrelako gauzik egitea. Eta joan ziren Kataluniara. Ekarri zituzten hango 2 artzai eta hango albaitari batek mugitu zen hau dena eta eduki zituen Urbian aste batez hango artzain eta denekin pixka bat erakusten. Egin zuten lehendabiziko lehiaketa. Eta etorri zen da Uharteri proposatu zioten. Eta Uharteko herriak esan zion baietz, baina gau hartan goizetik, hau egin behar zen egunean, irailaren 17an egin behar zen, eta sute batek herri laurden bat erre zuen. Gure herria dago, dena ez diep etxeak bereziak, baizik eta bloketan egina dire, betidanik, eta suspenditu behar izan zen orduen. Eta 6 urte beranduago hasi zen, eta orduen hartu ginen, Alarmendi elkartetik hartu ginen testigantza, eta hasi ginen hori egiten. Danok pentsatzen ginen, Artzai-Zakur lehiaketa galduko zuela interesa, 3-5 urtez, eta ez ginuela aurrera segiko, baina ez ikusten zen, jendea etortzen zela, gero eta gehiago eta interesa bat zela. Orduan, elkartu ginen, pixka bat hau bideratzen ginen taldea, eta esan ginen, artzainak txakurra bazutela, eta politazelan ikustea, baina beste helbide batzuk eta beste arazo batzuk baziela artzaien inguruen. Orduen, garrantzitsuena bezala, ikusi ginen gaztaren gordetzea edo defendatzea zela. Zergatik garai hartan, gu hasi ginelarik, orain dela 40 urte, garai hartan gaztagileak ilegalak ziren. Ez zuten baimenik egiteko, etxean, egin, eta etxean jan, baina saltzeko ez. Orduan, pentsatu ginen hori gainditu behar zela, eta gaztagile horiek kalera atera behar ziela. Eta erabaki ginen lehendabiziko artesne gazten lehiaketa egitea. Joan ginen dudari gabe, aurrezki kutxara, eta baiet, lagunduko zidutela hori egiten, joan ginen gobernura, eta laguntza beharrean amenaza batekin etorri ginen, herrira, ikaratuta. Hauen zein behar diau, gu zehatuta gehiago den, konbentzituak hori egin behar zela eta beharrezkoa zela gainera egitea. Eta herrira etorri eta alkateakin elkartu ginen, hau esan digute Iruñan zer egingo dugu. Zergatik beha artzain baten semea zen.
eta beharri tokatu zitzaion gazta egitea eta hango mendiko eta herriko problemarekin borrokatzea. Eta, behar esan zigun, ni naiz herriko arduraduna. Zerbait pasatzen balin bada, eta norbaitek zerbait esaten badizue edo salatzen badizue, etorri niregana eta ni arduratzen naiz, eta ni egon naiz responsable jo. Guk zer nahi genuen hori entzun baino gehiago. Eta egin genuen, modu hortan egin genuen denen kontra, baino hartzain eta hartzantzaren alde egin genuen lehendabizikoa jo. Eta jende guzia egin genuen herriko udaletxeko areto batean, eta jendeak esan, hau nola egin daiteke hemen, danok etorri behar genuen, eta asarre jendea nola ez genuen toki zabalago batean. Urrengo egunean, urrengo urtean, plazako kioskoan egin genuen. Hori ere txikia gelditu zen. Eta hirugarren urtean, Elizatarira toki zabala, orain beti gaina. Geroztik urtero han eginda horren genuen, eta oso interesgarria, promozioa, erakusketa eta hartzainak kalera ateratzeko, ez bakarrik beren jaia, onartu dute beren jaia bezala baizik, eta promozioa, erakusketa eta zabalkunde handia izan da. Pentsatzazu, nola zeuden gaztagileak ikaratuta, lehendabiziko lehiaketa egin behar ginen larik, 3 egunez egon ginen deika. Etorri zaitezte saltzera, gazta saldu behar duzue eta etorri. Etzen atrebitu, etzen arduratu inor etortzera bildurrez. Uste zutelako herrira etorri eta gazta saltzen jartzen zigelarik, Guardia Zibilek etorri eta eramango zituztela salatuta. Bigarren urtean usteot gaztagilen bat etorri zela. Baina oraindik beldur pixka batekin, eta hirugarrenean etorri ziren zabalik eta asko saldu eta pozik gelditu zen, eta danok ere bai. Eta momentu hortan baita ere beste arazo bat ikusten zen heldu zela Ardilatxaren kontrako olako kanpaina bat. Errusiako edo ze batzuk, ari batzuk eta etortzen ziren, ekartzen hasi ziren, eta beste arraza batzutako ardiak sartuko ziren, eta uste ginuen hori defendatu behar ginuela, gure Ardilatxa hori defendatu beharra zegoela, eta bere balioa eman. Eta hor hasi ginen iken lehendabiziko Ardilatxaren erakus lehiaketa. Eta, 3 urte orduko, Naparroko Ardilatxaren lehiaketa ofiziala bezala egin zen. Eta, hor bete zen pixka bat hartzantzaren zirkuloa edo beren eginkizuna. Eta urteak etorri, Uharterakileko hartzai egunak 52 edizio. Aixa esaten da, ez? Zen desagertu berala. Gaina utxik egin gabe, suerte hori izan dugu, ez dugula olako, lehendabiziko urtekoa badakigo, 6 urte lehenago egin behar zen, baina, zen posible izan, baina geroztik ez da utxik egin, eta ni horregon ez 52 urte horietan, utxik egin gabe. Utxik egin gabe eta ia beti eguraldi honarekin gainez. Bai, behin batean, urte batean bakarrik, oraindik gainberako barrutian egiten da hartzai-txakurleak eta behin batean bota zigun ekaiz bat atxaldeko 6 aldera edo. Eta uste ginen geldituko ginela gu epaimaikoak eta 5 edo 6 pertsona gehiago atertu zuen begiratzen dugu eta
alde gintzuten guztiak berriz antziuden barrutia. Bai. Baina geroztik denak zera guztiak, ekitaldi edo hartzain egun guztiak, bete ditugu arazorik gabe. Eta, hartzai egun edo Aralmendi kulturelkarteko lanekin batera, azken 17 urte hauetan Idiazabal jatorri izendapenean lehendakari lanetan, eta hemen ere nola ez, momentu kontaktuan ez, hartzaiekin, ardi desberdinak ikusiaz, latxarrazakoak beti ere, eta gaznal gileekin, eta ezagit, 17 urte hauek nola joan dire pixka bat? 17 urte horiek zailak izango ziren aurreko 34 urtetan ikasi gabe balin bazen, oso gaztetatik ikasi gabekoakin, baina, bai, interesgarriak izan dire. Aldez aurretik, hainbeste urtez, komerzial lanetan, 45 urtez bakarrik ibili naiz, eta hainbat jenderekin, eta hainbat gauza berri, teknikari, albaitari eta hainbeste jendeakin, beti egiten duzu zera bat, idea bat, eskema bat egina, eta etorri zitzaizkidan gonbidatzera, lehendakaria bezala gustatuko latzaiguke zu etortzea gurekin daula, eta froga bat egingo dugu, eta ongi balin badoa, bale, eta bestela, nire aldetik egingo duten jala. Bai, egin nuen, eta horrela 5 legealdi. Bai, hori da. Baina, bai, ez interesgarri izan da, uste dut gauza onak egin ditugula, danon artean, ez nahi bakarrik, baina, nirekin kontatu dute gauz guziak egiteko, zerbait geldituko zen egin gabe, horrean zerbaitaz hainen ongi ez egina, baina ez intentzio faltaz, beste zerbaitengatik izan da, baina, uste dut oso interesgarria izan dela legealdia, baina nirekin batera 5 legealditan egon dien hartzain, gaztagile eta teknikari eta denak. Gero, jakin baita ere gure izendapen hau supra-regionala dela. Nolabait dagoen Euskadiko komunitatean eta Navarroko komunitatean, orduan, ministerioa da gure burua esan dezagun. Guk Europara dana bialdu behar dugu ministerio barna eta konseiutara etortzen dire. Nafar gobernuko bokal bat, Euskal gobernuko bokal bat eta ministerioko bokal bat. Orduan, ministerioan ere pauso asko eman beharrak zeuden, eta alde hortatik oso harrera ona izan dugu, guk ere uste dut gauzak ongi egin ditugula, eta erakusi dugula Idiazabal jatorri izendapena gauza serio bat dela, eta gauzak serioski eta teknikoki ongi egina direla. Europan oso ongi onartua da Idiazabal jatorri izendapena. Bai, esango zuten ez, zuri proposatu aurretik lehendakari izateko pentsatuko zuten Jose Marion baldin bada 45 urte tornillo saltzen, maitedunarekin gazta eta gardilatxea eta beste hainbeste honen zaigu seguru. Bai, eta urte pila arrain dituzu. Bai, nire aldetik, gaina gustatu jendeekin harremanak, eta hainbat urtez hor gora eta bera ibiltzen, hainbesteko jende desberdinakin eta ibiltzen, hori gustora egin dut, bai. Idea bat egiteko zer garrantzitsua den gauzak ongi egitea eta toki guztietan ongi onartuak izatea. Napar gobernuan, Euskal gobernuan eta Madrilgo gobernuan.
Italian bada Parmesano Reggiano gazta bat, munduan bigarren izendapena uste dut dela. Honek eskatu zion gobernuari horrelako zertifikatu eta kalifikazio bat Italiako gobernuari. Eta gobernuak esan zion bai, bueno, nik emango dizuz, baino beste nazio bateko, beste herri bateko erakunden batek onartu behar dizue, zertifikatu behar du zuek egiten duzuena. Ez zuten zalantzik izan. Idia Zabalekin itzain behar dugu. Eta urte bateko lana egin zuten gure teknikariak eta hango teknikariak. Eta bueno, gero hori bukatu zelarik, emaitzak Guggenheim museoan aurkeztu ginen zen, exito total izan zen, eta dudari gabe Parmesanoi Italiako gobernuak eman zion, zalantzi gabe eman zion eskatzen zuen zertifikazioa. Hortik ikusi, Europan ere zer prestigioa eta zer izen ona daukan. Bai, Idiazabal jatorri izendapenak beti izan du bere nortasuna, bere irizpideak eta garbi markatu ditu, hortikan ez da inoiz ere ateri. Eta hor dago gizartean duen indarra eta ongi ikuste hori, ez? Bai, eta Espainia guztiko izendapenak beti jartzen dute esenplu bezala, hori nortasuna eta gure helburuak garbi markatu ditu bideak beti. Hortik, borrokaren beharra izan da, gogorrak gainera batzutan, baina, honek azkenien bere emaitzak baditu, eta, ez gara damutu ezertaz. Egin duenetik ezertaz damutu. Egin ez dugunetik, ez dakit. Bai. Urte asko joan dire, urte guzti horietan lehiak eta txapelketa desberdinak, Nafarro mailan, Euskal Herri mailan, nazioartekoak, munduko gazte txapelketak. Eta, beti hori esperientzi positiboak beti ere, ez? Bai. Hori ere pauso interesgarri bat izan da, ordu arte hemen inguruko lehiaketatan bakarrik parte hartzen zen, eta, hasi ginen nazioarteko lehiaketatan ere parte hartzen, eta, honek izen bat, eta bide batzuk markatu dizkigu, eta uste dut oso interesgarria izan dela, merezi izan duela, eta seiko duela zalantzik ez. Bai, eta azken urtean ez, Zorigaiztoko pandemia hori, ezakigu garbi zer den, etorri dela badakigu, eta gure eguneroko itxurak aldatu dituela garbi da. Hartzaileak mindien bizirenak bere egunerokotasunean kalitatezko gazna edo gazta hori egiteko, ez da aldatzen ez, beraien egunerokoan hor dihardute, baina bai aldatu ez, ondorioan lehiaketa ezberdinetan edo pixka bat pixko kalte indu handi ez. Alde batetik beldurrez egiten dutenekin beldurra, baina egiten dutena gero salduko dut, hainbeste feri egiten zienak, hartzaileguneko feria oso garrantzitsua da, gaztasko saltzen zen, eta hainbat Euskal Herri guztian hainbat feri egiten dienean. Katalunian ere beste feri garrantzitsu bat egiten da, La Seu d'Urgell, han ere joaten dire, urtero joan izan dire 14 gaztagile, eta oso feri hona, eta ez bakarrik saltzen dutena, baizik eta han hainbat ezagun egiten dituztelako, eta hori dena. Baina, beldur ginen, arazo handiak sortuko zirela, dudari gabe arazoak sortu ditu pandemiak, baina, merkatuak nahiko ongi, erantzun nahiko ona izan du, jende partikularrak, etxeko handeak eta etxekoak ongi portatu dire, eta uste baino asko hobeto gainditu da urtean. Bai, eta pasadan urtean ere, bukatzen joteko Xomari, hartzai gazta elkarteak ez, urriaren 11an, Euskal Herriko gazta txapelketan, omenaldi berezi bat egin zizun ez, makila eta txapela oroigarri bezala, eta
polita ez, azkenean urtea raro izan du da pasan urtea, merezitako omenaldi guztiak ezin izan dituzu jaso, eta espero dugu hemendikan aurrera ez, poliki jasotzen joatea, edo gutxienez jendearekin elkar egotea omenaldi polita hori ere. Bai, eskertu, dudari gabe eskertuta, eta gaina ilusioakin, badakizu Euskaldun batendako txapela eta makila diela bi ikur sakaratuenak, eta ilusio handia egin zidan txapela horrek eta makila horrek. Bai, eskertuta eta pozik. Eskerrik asko, Jose Mari, zu, Euskal Herri mailan, Idiazabal jatorri izendapeneko ordezkari izan duzera, lehendakaria, azaldu duzu, zabaldu duzu, Euskal Herriko zati garrantzitsu bat, hemen nola bizi garen, hemen Artzai eta Gasnagien nola lan egiten duten, eta zuk ere asko erakutsi diguzu, zuk Euskaldun bezala eredu bazara, persona ona, langilea, eta sentitzen duzun hori borrokatzen duzu, eta zuk guri ere asko erakutsi diguzu, espero dugu jarraitzea kontaktuan, eta ikusentzule guztiei ere, beti ere irrifartsu, umoretsu, gogotsu aritu zara, eta denon partetik ere eskerrak, indako lan guztiagatik, eta izango dugu elkarren berri, eskerrik asko. Ni ere, hainbeste urtetan, beti ikasten egon naiz. Artzainekin, txakurzalekin, gaztagileekin, komunikabideekin, zuekin denekin ikasten joan naiz. Eta, hau dena, ez da inoa esan, hor kutsu bat uzten du, kutsu on bat, solera on bat utzi dit, eta pozik, eta dudari gabe komunikabidei, eta zuei nola ez, oso eskertuta. Komunikabide guztietan oso ongi hartua, ni honea nire etxera bezala joan naiz, eta horrela komunikabide guztietara gustora, eta eskertzeko danoi dudari gabe, eta horrengo naizela, uarten nahi duzuelarik, hanengo naizelarik beti. Eskerrik asko, Jose Mari, eta disfrutatu, merezuzun bezala, beti ere horren gozara, ardi eta Artzaien inguruan ere. Eta, entzule eta ikusle guzia ere, horreitzeko, ez nitaz horitu baizik eta, Artzain eta gaztegiloi laguntzeko. Beharrezkoa dela, horiek aurrera ematea, gure Euskal Herrian, jakinik, Artzai, gure Artzainak, Artzai gaztagileak, gure gazta ez daitekela hemendik kanpo egin. Hemen egin beharra dela, dudari gabe. Orduan, hau gazta hemendik kanpo sekula ez dela ingo. Gurea den gauz hau gorde dezagun. Holaxe izan da dira, eta eskerrik asko, Jose Mari, eta esan bezala beste bat arte. Horrengo arte. Agur. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.